Zestai mateko aurten txupan atzeko. Bueno, arazo ditugu eta bestelik gabe esan egin da, honen arazo jauk gazteok hemen egotea dela. Eta ez esan nahi nuena, egin zirizabatu nahi da, zan hain beste gazte zaudean hor balkoian, da horren horren arrazoia zan, bueno, nahiz eta ikaskunde gogorra izan, behin alegin egin esker, ba, Euskal Herri bain bat txokotan zabaltu den gure erriko nizena, ez da, eta horren ba, horra ipatzeko zie, ba, eskatan adegidez, futbolean, eta Gipuzkoako txapeldunak eta txapeldun ordeak, mutinetan ere Gipuzkoako txapeldunak, eta Euskal Herriko txapeldun ordeak, atletismoan edo botan Gipuzkoako txapeldunak, eta taldeka txapeldun ordeak, eta xakean, ba, izan dia baita ere, taldeka Gipuzkoako txapeldunak. Bueno, berrekin.